Europak ekoizten duen energia baino gehiago importatzen du. Europar Batasun osoan kontsumitzen den energiaren 43% baino ez da hemen ekoizten eta 47% beraz kanpotik dator, batez ere petrolioa. Eta nondik dator petrolio hori? Batez ere Estatu Batuetatik, Norvegiatik edo Kazakhstan bezalako herrialdetatik, baita Pertsiar golkotik ere. Eta gas naturalari dagokionean aldaketa handia izan da Errusiak Ukraina inbaditu zuenetik. Gas errusiarra erosteari utzi zioten hainbat herrialdek eta orain gehien erdia, baino gehiago, Estatu Batuetatik dator, likidoa itsasontziz. Gas hodietatik datorrena berriz batez ere Norvegiatik eta hegoaldetik Aljeriatik dator. Ikatz gutxi importatzen du Europak, 4% baino ez, batez ere Australiatik. Eta Europan ekoizten dena gehien bat energia berriztagarriak dira. Eolikoa, eguzki energia eta hidroelektrikoa, eta iaz lehen aldiz energia horiek fosilen aurretik jarri dira. Ia erdia, 48% berriztagarriak dira, Europako mehatzeetan ekoizten den ikatza edo gasa esaterako 25% inguru da oraindik, zalantzarik gabe Bruselaren etorkizuneko apostuetako bat energia nuklearra da. Dagoeneko ekoizten denaren 28% da nuklearra. Energia nuklearra Frantziako iparrorratza izan da azken 40 urtean, eta etorkizunean ere hala izango da bere ezaugarriengatik. Une électricité abondante, energia asko, merkea eta deskarbonizatua izatearen abantaila dauka. d'être décarboné. Hau da Graveleneko zentral nuklearra Europar Batasuneko handiena. 900 megabateko 6 erreaktore ditu eta ezerk baino hobeto irudikatzen du Frantziaren apostu energetikoa. Izan ere, ez da berria, 1980koa da, baina oraindik ibilbide luzea dauka aurretik Frantziak bere erreaktoreen bizitza luzatuko duelako. Eta hemen bertan 2 erreaktore berri eraikiko ditu. Qu'il faut s'y prendre en avance. Beharrezkoa da aurreratzea erreaktoreak gelditu beharko direnean, argindarra ekoizten jarraitzeko prest egoteko. Produire l'électricité. Hori da energia atomikoaren ahulguneetako bat, denbora asko behar du. Le dernier réacteur. EDF-ek eraikitako azken erreaktorearen lanek 17 urte iraun zuten. Horregatik Frantzia alternatiba azkarrago baten bila dabil. SMR-ak erreaktore txiki modularrak dira, eta 4 urte inguru behar dira bat eraikitzeko. Ne plus faire de construction. Lekuan eraiki baino aurretik egindako piezak bertan enkajatzen dira, erreaktore txiki bat eraikitzeko. Hori zentral handietan ezin da egin. Plus compliqué. L'objectif le plus. Erreaktore hauen helburuan nire ustez bero deskarbonizatua sortzea da. La chaleur décarbonée. Nuklearrak ez du CO2rik sortzen, ez du klima aldaketan laguntzen beraz, baina desegiteko milaka urte behar dituzten hondakin erradioaktiboak eragiten ditu. Des déchets radioactifs. Oraindik ez dakigu nola kudeatu gure hondakin erradioaktiboak gure parke nuklear erraldoia abiatu eta 40 urtera. En parc nucléaire. On peut. Hondakinen kudeaketarako soluzio onak topa ditzakegu. Birziklapenaren ia 100% lortu daiteke adibidez. Herrialde batzuek ez dute egiten, baina Frantziak bai. Historian 2 istripu nuklear larri izan dira bakarrik, baina hondamendia izan ziren biak ere. Gravelineko zentrala, Fukushima bezala, kostaldean dago. Les centrales nucléaires qui sont sur la côte. Frantziako kostaldean dauden, zentral nuklearren altuera igo eginda. Par rapport à la mer de manière à Itsas mailarekiko egon litezkeen olatu handietatik babesteko. pourrait venir Gravelineko zentralak Frantzia iparraldeko herri txiki honetatik hartzen du bere izena. Baina egunerokoan nola da Europa osoko gune nuklear handienaren bizilaguna izatea. Zu zentralaren ondoan bizi zara. Moi, oui, je suis à Bai, 200 metrora. Eta inoiz arazorik izan duzu? Ez. Jende asko bizi da Gravelinesen zentralari esker, enpresa handiak ere erakarri baititu. Nik neu zentraleko sukaldean egin nuen lan. Moi, j'ai jamais eu de problème. J'ai Ez dut inoiz ezer txarrik entzun. entendu des mauvais trucs de la centrale. Duela 40 urte, eraiki zutenean kontrako manifestari asko zegoen, baina uste dut orain inork ez lukeela nahiko ixtea. Europak burujabetza energetikoa bilatzen du, baina nuklearra ere ez da halakoa 100%. Nous n'avons pas de mine. Ez ditugu uranio meategiak Frantzian importazioen menpe gaude 100%. Pays fournisseur d'uranium. Hala eta guztiz ere Frantziaren apustua ez da dena nuklearrera. Etorkizuneko proiektuak energia berriztagarriekin partekatzen ditu inbertsioak. Plus de 100.000 milioi baino gehiago 6 erreaktore eraikitzeko. Gaur egun Frantzian garapen nuklearrak trantsizio energetikoa moteltzen du.
Eolikoa, eguzki energia, hidroelektrikoa eta nuklearra dira biharko mix energetikoa. Duela 80 urte Bigarren Mundu Gerra amaitzean, herrialde gaitzaileak militarki okupatu zituen Estatu Batuek, eta oraindik ere Estatu Batuetako tropa gehien dituzten bi herrialde europarrak Italia eta batez ere Alemania dira. Bertan dago Ramsteineko basea, Estatu Batuek kontinentean daukaten handiena. Soviet Batasunaren amaierarekin ekialdera zabaldu ziren base Estatu Batuarrak, eta gaur egun 17 herrialde europarretan daude tropa Estatu Batuarrak, 78.000 tropa finko, baina NATOko ariketa militarretan aritzen direnak batuta 100.000 ere igotzen dira tropa horiek. Soldaduei armategiak, misilak, tanke, ontzi eta hegazkinak ere batu behar zaizkio, baita Estatu Batuen arma nuklearrak ere, 101 kontinente osoan, Frantzia eta Erresuma Batukoekin batera. Errusiak Ukraina inbaditu ondoren, abiatu zen Europaren berrarmatze politika, autonomia handiagoa bilatzen du, baita gastu militarra handitzea, 84% igo da 5 urtetan, eta soldadutza berrezartzea ere planteatzen du. Bide batez, ekonomia bultzatuz. Testuinguru honetan, Alemaniak iraganeko beldurrak atzean utzi eta Europako armada handiena eraikitzea du helburu. Alemaniak Europako armada konbentzionalik handiena bilakatu nahi du, potentzia militar berria, eta horretarako azken 80 urteotako berrarmatzerik handiena abiarazi du. Defentsaren gaian herrialdeko ahotsik prestigiotsuena denarekin batu gara, gobernuaren aholkularia den Carlo Massala irakaslearekin, eta uste du Amerikako Estatu Batuen protektoratu militarra amaitu dela. Europa garrantzia galtzen ari da Estatu Batuentzat, eta hori agerikoagoa eginda Trump poterera itzuli denetik. Funtsean Europatik erretiratu nahi du. Ez zeharo, baina esfortzu guztiak zentratu nahi ditu Asia Pazifikoan eta mendebaldeko hemisferioan. Horregatik, uste du Europak indarra hartu behar duela NATOren barnean. NATO Europartu, horrek esan nahi du ardura gehiago eskuratu behar dituela erakundearen egituran. Ahalmen gehiago, hori dagoeneko gertatzen ari da, baina prozesua azkartu beharra dago. Massala berrarmatzearen aldeko ahotsik nabarmenetakoa da, eta derrigorrezko zerbitzu militarraren alde dago. Ez gara iritsiko NATOri hitzeman genizkion zifretara. Alegia, 260.000 soldadu aktibo eta 200.000 erreserbista, borondatezko soldadutzarekin soilik. Zifrek gora egin dute, baina asko falta zaigu 2031 ditugun helburuetara iristeko. Baina badaki horrek belaunaldien arteko talka handia eragin dezakeela, dagoeneko milaka gaztek herrialdeko kaleak hartu dituzte, soldadutza eredu berriaren aurka, momentuz voluntarioa dena, baina zozketa bidez errekrutamendurako bidea irekitzen duena. Non eta Alemanian. Simbolo nazionalak oso eztabaidatuak diren herrialdean. Inoiz ez dugu patriotismo alemanik izan. Alegia gure herrialdearengatik harro sentitu eta defendatzeko prest. Berlingo memorial honek hiriaren askatzea gogoratzen du Armada Gorriaren partetik, alegia Bigarren Mundu Gerraren amaiera eta hamarkada luzez memoria historikoaren eta disuasio militarraren ikurra izan da. Baina azkenaldian tanke hauek esanahi berria eskuratu dute Alemaniak onartu duen berrarmatze historikoaren ostean. Baina zer gertatzen da defentsaren industriarekin? Gai alda industria tradizionala ordezkatzeko? Alemaniako BPGA azten lagun dezake, 0,5-etik 100 asko jota, baina ez da gai hilzorian dagoen automobil industria ordezkatzeko. Edonola ere, Alemaniaren paradigma aldaketak kezka sortzen du Europako herrialde askotan, eta horregatik nuklearrera itzultzeko aukera eztabaidatik kanpo dago. Alemania barruan ere ez du babesik aukera horrek. Arma nuklearra izango balu, berriz ere itzuliko ginateke Alemaniaren kuestio polemikora. Gauza bat da armada konbentzional indartsua osatzea, eta beste bat, Europako lehen ekonomiak eta biztanle gehien dituen herrialdeak arma nuklearra izatea. Hori onargaitza izango litzateke. This would be totally unacceptable for all other European countries.
Europar Batasunak zailtasun handiak ditu atzerri politikan erabakiak azkar eta modu eraginkorrean hartzeko. Arazo horren atzean barne funtzionamendua bera dago. Kontseiluan erabaki gehienak gehiengo kualifikatuz hartzen dira. 15 estatuk bozkatu behar dute alde, baina estatu horiek Europar Batasuneko populazioaren 75% ordezkatu behar dute. Horrek mesede egiten die estatu handiei, Alemaniari edo Frantziari. Hala ere, atzerri edo segurtasun gaietan erabakiak ez dira irizpide horrekin hartzen, aho batez baizik eta hortxe dago hain zuzen ere arazoa. Ukrainako gerran ikusi da hori, Europa baztertuta eta hotxi gabe geratu da, Errusia eta Estatu Batuen erdian, neurri handi batean Hungariak bestelako atzerri politika izan duelako izan da hori, Viktor Orbanek hauteskundeak galdu ditu eta ikusi beharko da orain bere ordezkoak zer politika darabilen, baita Eslovakiak zer egiten duen. Baina ez da adibide bakarra. Gazako sarraskiaren aurrean, hainbat herrialdek Palestina estatu bezala onartu dute. Baina beste asko, Alemania buru, Israelekin lerratu dira erabat. Eta jakina, Estatu Batuek eta Israelek Iranen aurkako gerra abiatu dutenetik bistan geratu dira berriz ere zatik. Eta hoiek, Espainia eta Italia euren lurraldetan dauden base militarrak erabiltzearen aurka eta Alemania edo Grezia berriz alde. Europar Batasuneko 27 azken goibilera ekialde hurbiletik hurbilen dagoen Batasuneko herrialdean eginda. Bonbardaketak gertatzen direnean Zipretik ikusi daitezke. Gaza edo Libanon gertatzen diren leherketak hemendik ikusi daitezke. Pertsonalki kezkatuta nago seme bat armadan daukadalako. Hemen daukagun arazo bakarra Turkiaren okupazioa da, besterik ez. Seguru ikusten dugu geure burua Europan gaudelako. Errusiarekiko beldurrak eta Estatu Batuetako politikaren aldaketak bultzatuta, Europar Batasunak pausoak ematen jarraitzen du autonomia handiagoa lortzeko. Europar Batasuna Estatu Batuen muturreko jarrera orekatzen ari da, baina kontua da gehienetan ez zaiola arretarik jartzen. Kanpo politikan dauden desadostasunek hor jarraitzen dute, baina gutxiago dira Hungarian gobernu aldaketa gertatu denetik. Uste dut berritik hasi gaitezkela, orain Orban badoalako eta agintari berri bat dagoelako Hungarian. Erabakiak hau batez hartu beharrean gehiengo kualifikatuarekin nahikoa behar luke. 27ek euren interes nazionalak defendatzen jarraitzen dute atzerri politikan eta jarrera bateratua lortzen dutenean, garrantzitsua izaten da hirugarren herrialdeen aurrean. Zipreko goibilera honetan lehen aldiz entzun dugu Europar Batasuna NATOko poskarren artikuluaren antzeko bati buruz hizketan. Elkar defenditzeko norbaitek erasotzen bagaitu. Konturatu dira, Trumpekin ezin dutela fidatu NATOren testu inguruan. Gerrak hain gertu dauden eta aliantzak aldatzen ari diren honetan, Europak bere ingurura begiratzen du, baina baita bere barrura ere. Izan ere, munduan izango duen lekua, besteen baitan baino gehiago, bere esku dagoelako.